beharrezkoa euskeraz jakitea. Animatzen zaitu. Parite de vengas. Hori, claro, yo me pongo nerviosa ya y no me sale. Baina, bueno, musikarekin egin dezakegu berrez, eta hori. Horren egingo dugu orkestema txiki bat? Bai, labur, kontatzeko. Batuka da feministan hasi ginela ja 7 urte die, hau 8. urte izango litzake. Eta datu bezala ja aurreko urtean giritzu ginen gure topea, 12 herritan egon geha kurtsoa ematen, beraz? Egunero. Astelehenetik larun batea, herriz herri. Horrek esan nahi du, igual 150 emakume aktiboki, egon diala lehenko urtean batuka da feminista sarea osatzen. 7 urte hauetan, 500 inguru. Sarea handituz goaz, eta hemen hasi ginen dela 5 urte, hola, hemen, gure veterana. Hau, hauten 6. eguan. Bueno, baina talde bat egonkortuta daukeu zarautzen, hasi ginen jabetze eskoletatik 2 urtetan segido, 2 taldekin, eta ja, jarraitu ja zarakatun dira, eta musikatzen esan dituzte. Hau izangoa, beste ikastaroak berriz lehenengo mailatik. Bai, hasieratik, eta hori haiekin ingo dugu jarraian beste ikastaro. Izango dira 2 ikastaro, bat, hasi berrintzat, gero sartzeko zarakatunen, jarraipena nahi baldin bazue. Orduan, kontatzeko gure metodologia, ikusi ez zuen bezala jolasa eta parte hartzea izangoa. Hasieran dinamikak egongo dira, jolasteko, burua pixkat soltatzeko, edo gorputz perkusioa, gorputzarekin musika egitea, talde lana. Guretzat oso garrantzitsua da taldeen funtzionatzea, ze batuka da, instrumentu ezberdinak, 7 instrumentu behintzat, eta hori denan oreka bat. Orduan, elkarrekin egon bergea oso koexioan. Hori ere dinamikan bitartez landuko du. Baita feminismoaren gaiak. Hemen ikusi ditugun gai izberdinak, gugo sartzeik egu, baita, defentsa egu. Beraz, batuka da pixkat tresna, feminismotik, konturatzeko nola beharra daukegun ahalduntzea, nik beste hitz bat jarriko, eta ahalduntzea dela ahaldugula sinisteko, kalea erten jotzea adibidez. Ez da behar musika mailarik, nivel 0, onartzen da. Eta hortik ikusiko zuen talde lanakin nola erritmoak oso horrez atatzen eta balantzen dengunan arabera, gero kaleateako geha, eta hori, estruktura bezala hasi naiz dinamikakin, baina badaude gero gauza gehiago. Bai, normalean egiten ditugu, hasiera bat, jakiteko nola gauden, bakoitza. Guretzat oso importantea da espazio seguro eta konfiantza. Orduan, ez dakit, gure artean zaintzeko eta jakiteko. Nola etortzen garen, egun hortan edo